Gero eta mundu globalizatuago batetan bizi gara eta teknologia eta komunikazio teknologiak lagungarriak izan dira, informazio eta komunikazio teknologiak, barkatu, lagungarriak izan dira horretarako. Ez dugu hemengo kultura ahaztu behar eta horretan zentratzen diren jardunaldiak antolatu ditu Euskara Bideak Baluarte Jauregian azaroaren 6irako eta 7irako. Halaxe da, ez da, Mikel Arregi, arratsaldeon. Arratsaldeon, halaxe da, bai. Konta iguzu, zer da zehatz-mehatz ospatuko dena? Bueno, ospatuko dena da, zuk esan duzun moduan, informazio eta teknologia, komunikazio teknologietan euskaraz egon daitezken aukerak eta produktuen berri ematea. Iaz, ja lehenengo saioa egin genuen, duela urte bete, eta gehien bat iazko helburu nagusia zen, hain zuzen ere, gehien bat gaztei begirako jardunaldi bat antolatzea, eta orduan ikastetxen bidez landu genuen aukera hori, eta gure ustez erantzun nahiko txukuna egon zen, ia 500 ikaslek parte hartu zutelako. DBH-ko 4. mailako eta batxilergoko 1. mailako ikasleak. Arrakasta edo jarrera hori ikusita, aurten pentsatu genuen gaia gehiago sakontzea, eta orduan abiatu genuen 2 eguneko jardunaldi bat, jardunaldiak esango nuke, ikuspegi zabalago bat emateko asmoarekin. Goizez eta arratsaldez, eta ikusten dugunaren arabera erantzuna neurri berekoa gertatzen ari da, bai. D ereduko 4. mailako, DBH 4. mailako ikasleentzat eta batxilergoko lehendabiziko. Bai, hori da goizez 6an eta 7an egingo den jardunaldia. Aurten gainera iaz laguntza izan bagenuen ere aurten modu koordinatuagoan landu dugu Hezkuntza Departamentuarekin, ikastetxeekin harremana eratu dugu eta orduan ikastetxeen inplikazioa ere erantzunaren seinalea da, momentu honetan 1000 ikasle baino gehiago apuntatu direlako goizez egongo den jardunaldietarako. Baina gero ikusten genuen ere aprobetxatu beharko genukela aukera hau gizarteari edo gizartean gai honekin interesa izan dezaken jendeari parte hartzeko aukera emateko. Eta orduan arratsaldez ere prestatu dugu ja modu irekian hitzaldiak, mahai inguruak eta tailerrak. Goizez euskaraz izango da, D ereduko ikaslei zuzendutako gaia delako, eta arratsaldez aldiz hitzaldiak egongo dira bai euskaraz, bai ingelesez eta bai gaztelaniaz. Eta aldi bereko itzulpen zerbitzua jarriko dugu partaide guztiei ziurtatzeko nahi duten hizkuntzan parte har dezaketela. Ez dugu aipatu, baina sarean euskaraz dute izena. Horixe da, arrazoia duzu. Sarean euskaraz izena jarri diogu, hain zuzen ere ohartzen garelako gizarte osoan asko zabaldu den bidea dela, harremanetarako bide potentea da, eta zer esanik ez gazteen artean nik esango nuke momentu honetan sare sozialak eta internet bidezko informazioa, mugikorren bidezko harremana, ia lehen mailako harremanetarako bidea da. Orduan, ikusten duguna da, badirela baliabide asko euskaraz ere aritzeko sare sozialetan eta internet bidezko harremanetan, baina askotan ez dira ezagutzen. Eta gero bada ere erabilera horretan ikusten dugu batzutan erabiltzaileak ez dituela erabilerarako babes neurriak erabiltzen, eta orduan edo nola erabili behar diren sari horiek, norberaren burua ere seguruago egoteko, eta orduan horren inguruko azalpenak ere eman nahi dira jardunaldietan. Konkretuki ze edukiak landuko dira? Bueno, esan dudan moduan, goizeko saioan
telefonoa euskaraz formatua egoteko aukerak azalduko dira, app-ak aurkeztuko dira, Wikipediaren inguruko lanketa berezia ere egin nahi dugu, oso asko erabiltzen den gainera adin horietan referentziazko gunea izaten delako, eta edukiak euskaraz egon badaude. Bestetik, badira ere, bademagun musika sortzeko aplikazioak, 3 dimentsioetan edo inprimatzeko aukerak, eta batzutan ez ditugu behar den moduan erabiltzen. Bestetik, tailerren bidez ere ponenteek eta azalduko dituzte dauden baliabideak, egon daitezken hiztegiak, egon daitezken itzulpenerako aukerak, egon daitezken aplikazioak euskararen ikuspegitik, eta hori guztia ikuspegi praktiko batetik pentsatua dago. Eta sari banaketa bat ere izango da, ez? Bai, gero esan dudan moduan, Wikipediari ere nolabait toki berezia eskainiko zaio, tailerrak egingo dira ez bakarrik egun horietan, momentu honetan ikastetxeen laguntzarekin 200 bat ikasle ari dira wikirako edukiak prestatzen, eta gure helburua hori izango litzateke gehien bat, Nafarroari buruz egon daitezken edukiak aztertu eta eduki berriak edo dauden edukiak osatzeko prozesuak egitea. Orduan, bihar arte, epea egongo da proposamenak aurkezteko, eta gero, horren nago seguru, 6an edo 7an, landu diren eduki horien inguruko aurkezpena egingo da, eduki horiek nola kargatzen diren ere azalduko da, eta aukeratuko diren batzuk kargatuko dira, baina Wikipediaren sistemak aukera ematen du edukiak kargatzen jarraitzeko. Adibide moduan, 2007an Wikipedian euskaraz zeuden artikuluak 20.000 inguru ziren. Eta aurtengo udan, gutxienez Wikipediak datu hori eskaintzen du, 300.000 baino gehiago. Noski, oso urrutik gaude gaztelaniaz dauden edukietatik edo ingelesez dauden edukietatik. Baina nik uste ranking bat eginda euskaraz dauden edukiak modu duinean daudela. Horrek ez du esan nahi, horrekin pozik egon behar dugunik edo lasaitu behar dugunik. Komunitate gisa jarraitu behar dugu lanketa horretan, noski. Eta nork hartuko du parte jardunaldi hauetan, ikasleak aipatu ditugu? Bai, hori esan dudan moduan, goizeko saioetan, arratsaldeko saioetan datorren astean webgunean jarriko dugu egitarau zehatza, baina sare sozialetan aditua den jendea ekarriko dugu. Hungariar bat etorriko da, eta ni ere sare sozialetan ez pentsa oso pertsona aditua naizenik, hau da, interesez jarraituko dut jardunaldien edukia asko ikasteko dudalako, ez? Baina, gero YouTuberren erabilera nola egin daitekeen, gero esan dudana, sare sozialen erabileran eduki beharko genituzken, hartu beharko genituzken neurriak erabilera segurua egiteko, gai horren inguruan, eta esan dudan moduan, ingelesez diren hitzaldiak euskarara eta gaztelaniara ere itzuliko dira, eta euskaraz edo gaztelaniaz direnak beste hizkuntzara ere itzuliko dira. Gure helburua delako ere gizarteari aurkeztea euskaraz
lan egiten denean gauza txukunak eta interesgarriak lantzen direla eta denen interesekoak diren gaietan sartzen garela. Eta mundu virtualean ere euskaraz bizi daitekela, ez? Hori da helburuetako bat. Gainera horrek bat egiten du Euskara Bideak, eta Nafarroako gobernuak onartu duen plan estrategikoarekin. Bi helbururekin bat egiten duela oso garbi ere ikusi dugu, alde batetik euskarari prestigio ematea, hau da, beste edozein forotan presente egoteko aukera izan dezakela eta ahalegina egin behar dugula egoteko, eta bestetik euskaldunak euskaraz egin dezakela sare sozialen bidez, naturaltasun osoz eta normaltasun osoz. Eta gure helburuetako bat, hain zuzen ere, erabilera aukerak handitzea da, horren bidez ere erabilera errezagoa gertatuko zaigulako euskaldun guztioi. Erantzun honekin aurreratu egin duzu, baina aurten bigarren edizioa dela esan duzu, eta zen momentutan sortu zen ideia lehendabizikoa ospatzeko? Lehendabizikoa, gutxi gora bera, oinarrituta orain esan dudan moduan plan estrategikoaren dinamikan, guk ikusi duguna da euskaraz erabiltzea bultzatu nahi baldin badugu, oinarria da erabiltzeko aukerak ugaltzea. Eta askotan erabiltzeko aukerak mugatuak dira, eta orduan gure ardura da ditugun baliabidekin egoera egokiak sortzea, baina bestetik badakigu eta baliabideak egon badaudela erabilera aukera horiek ahalbidetzen dutenak. Baina aldiz gure eguneroko bizitzan agian ez dugu horren berri, edo sare edo baliabide informatikoak eskura iristen zaizkigu lehendabizi edo gaztelaniaz edo inglesez, norbaitek mugikor bat erosten duenean, sistema osoa hizkuntza batean formateatua dago, eta orduan euskaraz egin nahi baldin baduzu egin behar duzu ekintza proaktibo bat. Eta askotan erosotasunagatik edo ez ezagutzagatik gauza horiek ez dira gertatzen. Orduan, iaz planteatu genuen hasieran aipatu dudan jardunaldia, orduan euskaraz sarean zen mezua, orain sarean euskaraz antzekoak dira, nik uste dut osagarriak direla, baina orduan ikusi genuen interesa egon badagoela. Gazte askori teknologia berrien gainean, erabileraren gainean ez zaie gauza asko irakatsi behar, oso erabiltzaile trebeak direlako. Bai teknologiaren ezagutzaren ikuspegitik eta bai aplikazioen kontuan. Orduan gure ardura gehiago da erreferentzialak izan daitezken pertsonak edo aukerak edo haien aurrean jartzea, horrek ere nik uste komunitate bat osatzeko aukera ematen duela. Eta bestetik guretzat garrantzitsua den kontu bat duten adinagatik da mundu digitala erraldoia da, errealitatea da, baina etorkizunean askoz gehiago garatuko da, baina gero badira arrisku batzuk, erabilera desegokiak eginez gero, eta batzutan hori ez da ezagutzen eta gero ustekabeak edo burausteak etortzen dira. Eta guk alderdi hori ez modu zentralean, gure lehentasuna delako erabilera eta erabilerarako aukerak erakustea bertan, baina guk uste du horrek ere baduela bere garrantzia. Euskara Bidearen ekimena da eta Baluarterekin elkarlanean aritu zarete? Ez, Baluartek azpiegitura eskaini du,
baina printzipioz gobernuaren ekintza da, eta baluarte leku egokia da oso ongi kokatua dagoelako noski. Eta orduan alderdi horretatik beste urrats bat ere bada euskarazko gauzak bere tokia izatea bai baluarten, bai hirian, bai gauza asko programatzen dira, ez dut horrekin inongo gabeziarik azpimarratu nahi, baina beti espazioak irabaztea ongi dago. Eta nolakoa izan da prestakuntza? Prestakuntza gutxi gora bera apirila maiatzean abiatu genuen. Hortarako ere kontatu dugu aditua den enpresa batekin, lehiaketa bat antolatu genuen eta proposamen irabazleari aukera eman zitzaion gehien bat egitaraguaren lanketa egiteko, ezagutzen dituelako profesionalak diren pertsonak eta munduan edo euskal munduan dagoen eskaintza, eta orduan gero aldi berean gure ardura nagusia izan da hezkuntza departamentuarekin gaia lantzea, eta maiatza ekainean harremana horren bidez ikastetxetan solaskideak kontaktatu genituen, egitasmoaren berri aurkeztu genien, eta orduan gutxi gora somatu genuen zenbatek parte hartzen altzuten. Eta orain irailean egin dena da hori guztia zehaztu, eta 6 eta 7an egingo diren hainbat aurre lanak, Wikipedia tailerrak ere lantzen ari dira momentu honetan ikastetxe horietan, eta edukien inguruko lanketa orain ere lantzen ari da, eta orduan pixkat ikasleen lan hori 6an eta 7an erakutsiko da. Orduan erakusleioa izango da Bai. Emaitzena. Eta hortik nola irtengo dira landutako guztiarekin, zehazki zer da lortuko dena? Segurtasun gehiago aipatu duzu sarean, euskaraz? Gure helburua hori da, gero guk ere ebaluatu behar dugu, ea egin den eskaintza partaideen intereseko izan den, agian edo non egon den gabeziren bat, edo hurrengo urtetan hildo berean jarraitu nahiko genukelako. Ez bakarrik jardunaldi puntualekin, igual baita ere maiztasun gehiagorekin nola landu daitezken gauza hauek agian ikastetxetan edo gazteak biltzen diren guneetan. Eta gure helburu izango litzateke, hor ikusiko dutena ea haien interesekoa den, ea ezagutzen ez dutena aplikatzeko aukera egoki ikusten duten, eta hobetzeko aukerak agertzen badira, noski, zer egin beharko genuken etorkizunean demagun haien interesekoak izan daitezken arloetan euskarazko eskaintza ez badago, hor sakontzeko. Ekarpenak egin ditzazketela proposamenak edo... Printzipioz jardunaldian zuzenean ez, baina pentsatu dugu ondoren ebaluazio bat egitea, eta zer suertatu zaien baliagarri, zer bota duten falta, euskaraz dagoelako eta ez dugulako jarri, edo euskaraz egon beharko lukelako. Eta gainera ez dela horretan gelditu behar, baizik eta gaia jarraipena izan behar duela, ez? Hori da, bai. Bermatu behar dela... Erabileran eraginkorrak izateko argi dago erabilera ez dela goiz bateko kontu bat edo arratsalde bateko kontu bat. Eta orduan gazteek partaidek ikusten baldin badute hor eskaintzen zaiena haien interesekoa dela, seguru nago erabiliko dutela. Baina jarraitu behar dugu eskaintza hori lantzen, noski. Prestakuntzari buruz hitz egin dugu, baina zure kasuan konkretuki zenolako lana da guzti hau koordinatzea? Euskara bidean taldetxo bat badago
hau lantzen, aipatu dudan enpresarekin batera, badugu 3 pertsona daude gai honen gainean, teknikari bat eguneroko lanean jarraipen estua eta zehatza egiten, eta gero arduradun bat badago pixkat horren gainean epeak betetzen direla eta prozesuaren nondik norakoak egiten. Eta gero nire ardura da pixkat behar denean nire parte hartzea, parte hartzen dut, erabakiak hartu behar direnean eta zalantza dagoenean erabaki gune horretan sartzen naiz ni ere, baina talde lana nagusiki argi zegoelako helburua eta orduan orain pixkat hori egutegiak ongi betetzea, ikastetxeen dinamikan eragitea, ez dut aipatu ikastetxeen dinamika horretan Hezkuntza Departamentuaren arduradunen lana ere eskertzekoa da, eta ikastetxatako irakasleen inplikazioa inplikaziorik gabe ezinezkoa litzateke ere emaitza egoki batera iristea, noski. Eta esan duzu oraindik apuntatzeko aukera dagoela? Ikastetxeetatik pentsatzen dut aukera egongo dela, norbaitek ez badu orain arte izena eman, baina ez dute ikasleek zuzenean ematen baizik eta ikastetxearen bidez egiten da. Bai, bihar bukatzen dela EPA Wikipedia lehiaketa horretan parte hartzeko interesa izan dezaketenentzat. Bihar jarri dugu bihar azkeneko eguna, gero iristen diren proposamenak aztertu behar direlako, eta bi aste besterik ez dira falta jardunaldiak abiatzeko, noski. Eta gogoekin, ez? Bai, beti bezala badugu lana, gero gauzak egin arte ea ez dugun zerbaitean huts egiten. Aurten, iaz izan genuen eguraldiarekin arazo txikia elurra egin zuelako aukeratu genuen egunean, abenduaren 2an uste dut izan zela, justo lotu nahi dugu ere data hauetan egitea abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna delako, eta orduan, pixkat horrekin ere lotu nahi dugu, ideia. Eta iaz, ikastetxe batzuetatik etortzeko arazoak izan zituzten, eta hizlariren bat ez zen iritsi bere orduan bidean elurra topatu zuelako. Aurten, 3 aste lehenago da, momentuz badirudi udazken edo ia eguraldi epela da bilela, baina batek ez, baina iazkoa pentsatzen dut salbuespena izan zela. Baina orduan, nik gogoan dut iaz hizlaria ez dela iritsi ikusten duzunean, edo ikastetxe batekoak arazoekin daudela, beti kezka sortzen zaizu, noski. Bai, bateko estresa, bai. Baina, printzipioz, normalena da gauza guztiak ongi joatea alderdi horretatik, eta orduan nik ikusi dudan prozesuan uste dut lana txukun egin dela, eta denen intereseko izango dela egun horretan, 2 egun horietan eskainiko dena. Eta informazio gehiago izateko edo egitaragua kontsultatzeko nonbaitera jo dezakegu? Bai, badago webgune bat, sarean euskaraz.eus, eta gero sare sozialetan badira loturak, baina nik uste igual webgune horren bidez errezago dela, nik orain buruz ez dakizkit. Gero gure ideia da ere egun horietan sare sozialen bidez jarraipena egitea eta tuiteatzea han gertatzen diren gauzak, eta gero lortzen baldin badugu partaideek ere horien hori hartzuna zabaltzea, horrek ere erakutsiko luke interesa egon badagoela. Eta gainera gaia hori dela. Hori da. Justu. Orduan, webgunean hori esan dudan moduan gutxi gora bera azaldu dudan guztia agertzen da, hori ikusten ahalko dira hitzaldien ordutegiak,
eta hitzaldien gaia eta ponenten inguruko informazioa. Orduan nik uste dut, segurazki gu saiatuko gara hau gehiago lantzen, eta noski zuen laguntza honi behar den edapena emateko ezinbestekoa dugu. Oso gai interesgarria eta gainera oso garrantzitsua gaur egun. Ze hor, kriston garrantzia daukatelako hori baliabide hauek. Hala da. Eskerrik asko Mikel gurekin egoteagatik eta beste bat arte. Ongi da, eskerrik asko. Gero arte. Gero arte.